Eskerrik asko mahaiburu andrea. Egunon guztiei. Munduko meteorologia erakundearen babespean urtero argitaratzen da klimaren egoeraren txostena. 15.000 zientzialarien lana kontutan hartzen dituena. Azkenekoak, duela hilabete gutxi, hau esaten zuen, bere konklusiotan. Zientzialariei maiz eskatzen zaigu egia, termino simple eta zuzenetan adieraztea. Ba, egia esan, 2023ko muturreko fenomeno meteorologikoen tamaina ikusita, xok egoeran gaude. Terreno ezezagunean sartzen ari gara eta beldur gara. Gehien dakitenak beldur dira. Eta guk, gutxiago jakin, baina ardura politikoa dugunok, beldur asko edo gutxirekin badugu erantzunkizu bat honi aurre egiteko. Klimaren erronkari aurre egiteak bere biziko premia du, eta aldaketa klimatikoa baliabide fosilei estuki lotua dagoenez, hauek azkar alboratzea ilala biziko kontua da. Tesitura honetan, hamarkada hau erabakigarria izango da. Y nos presentamos en esta década decisiva con unos datos muy comprometidos en esta parte del país, emitiendo 8 toneladas de CO2 por cabeza y año, muy por encima de la media mundial, que provienen fundamentalmente de consumir mucha energía y de que ésta tenga en un 84% origen fósil. Además, un 90% de la energía que consumimos proviene del exterior, lo que constituye tal vez la mayor vulnerabilidad estratégica que tenemos como país. Begibistakoa da, eraldaketa handiak etorri beharko dutela gure jarduera muga ekologikoetan berriz sartzeko. Eta begibistakoa da ere, lege bat ez dela aski, baino bai ezinbesteko aldaketen marko estrategikoa osatzeko. Izan ere, 13 urte dira lehen aldiz proiektu bat legebiltzarrera etorri zenetik eta denbora gehiegi galdu dugu. Horregatik uste dut gaur zorioneko gaudela, azkenik klima eta energia lege on bat onartuko dugulako. Bai, lege on bat. Ez dut esango ezin hobea denik. Perspektiba eta humiltasunarekin jokatu behar dugu. Baita ere, klima eta energia lege autonomiko batek dituen mugez kontziente izatea. Legea ez da horri zuri batean idazten, marko arautzaile jakin batean baizik, non besteak beste eta hau oso mugatzailea da, politika energetikoaren gidalerroak estatuaren eskumen esklusiboak diren. Beste asko bezala. Jabetu gaitezen beraz, ehungo botere eta eskumenen banaketak, baldintzatzaile sozioekonomikoek eta indar korrelazioak bezalaxe, legearen ambizio maila eta potentziala kolpatzen dutela. Eta hala ere, lege ona da. Gau. Ez zen proiektu aurkeztu zenean, hala esan genuen, eta hala berretsi zuten agerraldietan parte hartu zutenen gehiengo zabal batek. Helburuak, konkrezioak, finantzazio iturriak, parte hartze mekanismoak, zehapenak, fosilen desinbertsioa, ia dena, zuen faltan proiektuak. Honen aurrean bi aukera zeuden, gehiengo osoa izango luken testu txar bat errefusatu, batzuk egin dute, edo lan buzoa jarri eta eskaintza politiko bat egin, honakoa esanez. Prez gaude saiakera bat egiteko, klima larrialdia eta transizio energetikoak gai estrategikoak diren neurrian, gutxieneko zoru amankomun bat egon ote daiteken esploratzeko. Hori bai, aurretik zintzotasuna. Guk legea onartzeko, testuak astindu handi bat behar du. Ez dugu onartuko, hobekuntza kualitatiboa jasotzen ez dituen lege bat, ez da ere deseroso sentiarazten gaituen testurik. Erantzuna, baiezkoa izan zen, eta hilabeten askoren lanaren emaitza, gaur aurkezten den legea da. Hobekuntzen meritua Euskal Herria Bildurena da? Nik esango nuke guk gure partea egin dugula. Proposamen sendoak aurkeztu eta albeste defendatu ditugula. Eta oso ondo dakite negoziazio mailan egon direnak. Baina hemen esku asko daude. Deskarbonizazio ponentzian ikasitakoa, agerraldien eskatu zitzaiguna, hiru alderdiok borrokatutako elementuak. Nere ustez, kontua ez da horren beste sokatiraren irabazlea nor izan den ebaztea, baizik eta jakitea ea gai izan garen euskal jendarteari lege txukun bat aurkezteko. Aldaketa klimatikoaren eta transizio energetikoaren euskal politika publikoen oinarriak ezartzeko. Eta guk baietz uste dugu. Ehuneko ehunean konforme gaude? Ez. Gure ustez, ambizio puntu bat gehiago behar zuen legeak. Atal batzuetan konkrezio maila altuagoa nahi genuen. Erregelamenduzko garapenerako elementu gutxiago nahi genituen. Lortutakoari begira, esango nuke,
gure arrastoa topa daitekeela elementu askotan. Helburua ezartzerakoan, gobernantza sistema irekitzerakoan, deliberazio prozesuen bultzadan, batzorde zientifikoaren eraketan eta lonakotasunean, aurrekontuek ekintza klimatikora diru jakin bat bideratzerakoan, funts sozialaren atzean, berriztagarrien kanonean, fosilen desinbertsioan, eta bar, eta bar. ¿Son solo nuestras estas aportaciones? No, no. Que había que poner objetivos lo dijeron casi todos los ponentes. La idea del Fondo Social Climático vino del director del BC3. La concesión de espacio público a comunidades energéticas, como otras muchas cosas, vienen de la ley de Nafarroa. La socialización de los proyectos de escala grande, etcétera, etcétera. Muchas influencias, como era de esperar. Pero lo que está claro es que para insertar todo esto había que mojarse. Y lo hemos hecho. Y lo más importante es que todos estos elementos, que son un salto cualitativo en la ley, constituirán a partir de hoy el mínimo común denominador de la transición. Así que sí, Euskal Herria Bildu apoya la ley, reconociendo, cómo no, que no todas las demandas han quedado satisfechas, sabiendo que la transición ecosocial necesita de mucho más y con el compromiso de que las críticas que puedan llegar por las insuficiencias de la ley las podamos corregir en el desarrollo reglamentario y en próximas leyes, pero con la tranquilidad de haber hecho un trabajo honesto. Hemos llegado hasta aquí a pico y pala. Y ahora la ley se queda al escrutinio de la sociedad. Ezker batzuk baditut banatzeko betiko moduan lan kolektiboa izan delako. Etxetik hasita, legebiltzarkidei azken ordura arte ekarpenak egin dituzuelako, Itxaso, Lore, Tabar. Legebiltzar taldean atzeko planoan baino ezinbesteko lana egiten bereziki Asier Imaz, Maria Zunabezia guztia ordenatzen, aztertzen, itzultzen, erotu ditut. Transizio ekologikoaren idazkaritzari urteetako eztabaidek mamitu dutelako gure lanindoa gai hauetan, baita noski eskerrik asko Dani Maesturi beti hor, gaur ere, esku kualifikatu bat botatzen, eta nola ez, Pello Etxandian hori ere eskerrak, negoziazio osoan parte aktibo izateagatik. Etxetik garatago, bai deskarbonizazio ponentzian, bai agerraldietan parte hartu duten guztioi, adituak, eta eragilean hitz bereziki ekologismotik eta sindikalgintzatik. Eta aprobetsatzen dut, agerraldietan egon ziren eta gaur gerturatu diren, Antxo Nolade, Mikel González Egino, Alaitza Juri Agerra, eta bar agurtzeko. Esan nahi dizuet, zuek mai gainean jarretako kontu asko legean txertatu direla, baina ez denak, orain zuei dagokizue balorazioa egitea. Tapia Sailburua, egunon, eskatzen dizut, legea bateratzeko jarretako esfortzu pertsonala. Legetxar bat orkestu zenuen, esan nizun, eta mantentzen dut. Baina legetxukun batekin amaitu dugu. Urte luzez, aritu gara energiaz eztabaidatzen, eta maiz esan diogu elkarri eredu desberdina genituela eta hala da. Baina hortxe ere badago meritu bat, gutxieneko bat adostea. Nork esango zigun bioi, duela 8 urte, klima legearen lehen ondorioa, Hidrocarburos de Euskadiren pertsiana jaistea ekarriko zuela ez. Uste du, simbologiaz beteta dagoen gertakari honek pista bat ere ematen duela, non eta zertan topatu garen, batzuk onartuko ez badute ere. Dena den, ez dut pasatzen utzi nahi aukera, legealdia amaitu aurretik, berriztagarrien plan sektorial bat, zor diguzula gogorarazi gabe. Eskerrik asko Eneko Pagaz hartu duen legelariari baita ere, azken ordura arte legea orrazten aritzeagatik, eta baita gobernutik, zein alderdietatik esku bat bota duten guztiei. Ez dira gutxi izan, eta maitzeko noski Unai eta Alberto hori, Unai Grajales eta Alberto Alonso hori eskerrik asko. Premisa batekin, hasi ginen lanean. Lege honek duen garrantziagatik, babesan die izatenen alde lan egitea merezi zuela. Eta lana egon da. 1000 bat buelta eman dizkiogu erredakzioi, dena pikutara bidaltzeko zorian ere egon gara. Baina azkenean, hemen dago legea, babes zabalarekin, eta mugarri hau jarri izanaz, pozik egon gaitezkela uste dut. Datozen gobernuei, edozein dela buru ere, ez diogu lan makala usten legeak dion guztia garatzen. Legeak norabide argi bat marrazten du. Aurrezperanen alde, berriztagarrien alde, autokonsumaren eta komunitate energetikoen alde, energiaren sozializazioaren alde, fosilak alboratzearen alde. Baina bide luzea dago egiteke, ez gaitezen engaina. Krisi ekologikoari aurre egiteak, egoera ikusita, lege hontaz gain, badu esfortzu luze eta partekatua aurretik. Herri txiki honek badu, auzolan erraldoi bat egiteko premia, uraunditan hasietan ez badu galdu nahi. Ekin dezaiogun lanari gutxieneko adostasun hauetatik hasita. Eta azken hausnarketa batekin amaitu nahi dut.
Hace ahora 10, 12 años estuvimos a punto de apostar nuestro futuro energético en favor del fracking o del gas fósil no convencional. Muchos plantamos cara a esta apuesta. Hoy, 10, 12 años después, esta ley viene a certificar un cambio de tercio y a ratificar lo que algunos, primero desde la calle y después desde esta tribuna, hemos venido reclamando con insistencia. Hoy desde la calle nos recuerdan que esto hay que hacerlo ordenadamente. Ordenémoslo. Pero sin olvidar que la única carta energética que tenemos para jugar, la única posible frente al descalabro climático, es la carta de las energías renovables combinada con la reducción del consumo, lo que significa cambios en todo el modelo socioproductivo. Decía Naomi Klein que esto, la crisis climática, lo cambia todo. En la ponencia de descarbonización se nos recordó que efectivamente hay que cambiarlo todo. No perdamos más tiempo. Eskerrik asko, Otero jauna. Eusko Abertzaleak, Grajales jauna, zurea da hitza.